eta hala da, ez? Hezitzaileek barne prestakuntza eta kanpo prestakuntza asko jasotzen dugu, eta gakoa da jasotako hori ikastolan eraginkor batean hedatzea, ez? Eta gelaraino era kontziente batean iristea. Hortarako oso garrantzitsua da kaskada efektu hori ondo planifikatzea, gauzatzea eta ebaluatzea. Gure hezitzaileek jasotzen dugun prestakuntza ikastolako hezkuntza ereduari begira dago, ez? Hori elikatzen du. Beraz, oso garrantzitsua da hezitzaile talde guztiak pertsona ereduari begira era kontziente eta bateratu batean jardutea. Bai, azkenen prestakuntza mintegi saio batzuen ostean, hori gelaraino, prestakuntza horretan jaso dezun hori gelaraino iristea, ez da magiaz gertatzen den zerbait izaten, ez? Eta horretarako, hor jaso dezunaren gaineko lanketa hori egiteko, espazioak eta denborak eskaini egin behar ditugu, ez? Eta espazio denbora horiek hasiera batean da, hortan jardungo dugun hezitzaile ezberdinen artean, eztabaidatu, gauzak adostu, nola gauzatuko dugun adostu eta gelaraino ere nola eramango dugun pentsatzeko denon artean, ez? Eta horretarako denbora eta espazioak jarri behar ditugu. Eta behin hori adostu eta gelaraino eramaten dugunean, ez da horra amaitzen, baizik eta gelan gertatzen denaren gainean ere, badaukagu non eragina, ez? Eta horre egon daitezke, estrategia ezberdinak egon daitezke, horri ere etekin ateratzeko. Berdinen arteko behaketa hitz egiten ari gera, ez? Hau da, irakasle biren arteko batek bestearen praktika behatzea, praktika horretatik ikastea, feedback bat ematea, ez? Hori gelan fisikoki egin daiteke, egin dezakegu grabazioen bitartez, grabazio horiek hartu, guztion artean arakatu, aztertu, ez? Eta horrako estrategiak baliatu behar ditugu, gurean hobekuntzari begirako ebaluazio prozesuak eta martxan jartzeko. Beldurra galdu behar diogu horri, bai, azken finean elkarlana dalako eta irakasleen arteko lankidetzaz ari garelako, eta ez batak bestearen jarduna epaitzeaz edo fiskalizatzeaz, ez? Eta horrek denbora behar izaten du, kultura sortu egin behar da, baina ustez, pausuak emanez aurrera egin behar degula horretan ere. Bai, eta erantsiko nuke, hobekuntzarako bidean argia zerri behar dugula ebaluaketan, eta ebaluaketa kulturan. Ebaluaketaren oinarrian gainera zerri beharko genukelarik berdinen arteko behaketak, berdinen arteko elkarrekintza, hortik ere garatzen eta sortzen delako taldekidetasuna eta talde kohesioa.